Bueno, ikote, ikusten dugu bezala hemen Biabonan, bigarren eskuko azoka daukegu, Asteberdearen inguruan, kontatu iguzu zer dan azoka hau edo zer dan oinarritzen den? Azkeneko 3 urtetan, ja, badamakigu bigarren eskuko azoka hau antolatzen, pixkat, bueno, Asteberdean kokatuta dago, eta, bueno, ingurumen eguna dela eta, bueno, guk uste dugu ingurumenari mesede egin dezakeen jarduera badala, erabiltzen ez ditugun tresnak edo trastuak edo arropak, beste pertsona batek berrerabiltzeko aukera ematen diegula gure gauzei, ez? Eta pixkat hori, ingurumenari onura bat ekartzen diola uste dugu. Zein asmo edo helbururekin antolatzen duzu azoka hau? Elkartzea, hemen festa giroan edo nolabait elkartzea jendeak bere ez daukan, merkataritzako beste modu batzuk edo sinisten dituena, ez? Eta kasu honetan, berrerabiltzea eta birziklatzea gauzak, ez? Material eta elementu ugari ikusten ditugu hemen, mota guztietakoak salgai daude edo elementu espezifiko edo berezi batzuetan oinarritu zarete? Ez, bigarren eskuko azoka hau orokorra izaten da. Badaukagu gero iraila bukaeran mugikortasunan inguruan azoka berezi bat eta bertan mugikortasunarekin zerikusi daukaten bizikleta piezak, umen kotxeak eta horrelako gauzak, ez? Baina honetan pixkat orokorra da eta ikusten da bezala denetik saltzen da, bai. Nola antolatu zarete azoka hau aurrera ateratzeko jendeak, nola aportatu du edo jendeak nola ekarri dut gauzak onera? Tolosaldea garatzen eta Tolosaldeko udalak egin genuen deialdi bat, bigarren eskuko azoka hau antolatu behar genula, eta badago jendea, adibidez, Bilabonako bai eskolek eta bai jendeak badaki eta urtero etortzen dira bere maila eske, eta gero baita ere etortzen zaizkigu bigarren eskuko azoka ibiltzen den jendea, ja ohitura badaukala eta nolabait beraien gana ere hurbiltzen gea gure azokan ere parte hartzeko, ez? Eta egia esan gu etorri gea, antolatzaileak etorri gea eta gu etortzeako bereik hemen zeuden oso modu profesionalean egia esan, badago jendea konturatzen dela eta gaina krisi garaian ere, ez? Bigarren eskuko gauzak erostea eta saltzea ez da gaizki, ez? Beti batematentzat txanpon batzuk jasotzeko modua eta beste batzuntzat igual lehenengo eskuko gauzak erosi ezin dituztenak erosteko aukera, ez? Horren dela gutxi eman diozu hasiera azoka honi, jendeaz gainezka dagoela ikusten dugu, pozik ez da jendearen harrerarekin. Bai, ni uste jende gehiagi etorria, jende asko etorria. Osea, harrituta egiten nahi, jendea propaganda pixka egin ezkeo, jendea etorri egiten da. Eta gero ingiru aldetik ikusten dut, oaingo garailean, normalmente gauza nola ibiltze geha eta gero segeitura aspertutega eta bota egiten du. Eta oain ikusten du, ingiru aldetik jendea bigarren eskuka erropak eta gauz guztik aprobetxatu egiten dela. Osea, ez diela botatzen. Asteberdea orokorren hartuta, zer moduzko balorazioa egiten duzu aurtengoan? Guk uste dugu aurten asko fokalizatu gehala konsumoaren mezuan, eta pixkat konsumoaren hausnarketaren mezuan, gehien bat elikadura aldetik, baina baita ere ikusten da bezala gaur materialen eta gauzen erosketan ere ez. Eta egia esan oso gustora, bideoforunak egin ditugu Tolosaldeko herri batzuetan nolabait dokumental batzuk jarriz eta jendeari pixkat pentsaraziz. Eta gero, baita ere bere alde ludikoa ere eduki du eta antzerkiak izan ditugu Bilabonan eta bihar Tolosan ere izango dugu. Eta egia esan gustora emaitzekin, hitzaldi bat ere, hiruran pixkat mendia eta konsumaren inguruan eta oso interesgarria eta jende oso gustora gondana. Eta egia esan pozik geroz eta jendearen artean geroz eta ezagunagoa dalako gure Asteberdea eta espero dugu ez uztea eta jarraitzea eta geroz eta ezagunagoa izatea, ez?